Joan den astean iragarri genizuen bezala, martxan da korrikaren 18. edizioa eta Euskal Herri osoa zeharkatzen ari da. Ika, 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 hemen dator korrika! Ika, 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 hemen dator korrika! Super, ordo! Komunikatu baten bidez, iparretarrak erakundeak adierazi du eskertzen duela bere siglak oihukatzea korrikan, baina beraiek aspaldi utzi zituztela armak. Dena den, bombaren bat edo beste jartzeko prest agertu dira, megafoniatik egan taldeak korrikarako egin zuen kanta berriz jartzen baldin baduten. Korrikarekin segituz, zer esana eman du Denis Itxaso PSE-eko kideak Twitterren egindako hankasartzeak. Itxasok nahastu egin zituen korrika eta kilometroak. Eso, bale, esaten larria iruditzen. Joder, hizkuntza politikan ere norko zitu noiz bain daztu PP eta PSOE. Bai, hori ala da. Bide batez, aurtengo kilometroetako ordezkariek mezu bat helarazi digute. Denisen gurasoak mesedez joan seigarren gunera, zuen semea ondo dago eta betizuko karpan zaindu zuen.